Lagunok, ongi etorriak txorienera eta Julen segi hor. Gaur zure plater gogokoen egingo dugu. Pasta carbonara erara. Hori da. Klasiko handi bat. Klasiko handi bat, baina berak aitortuzta ardo txurixak nintzen dagoela, beraz, ez dakit Italian igual. Berzio hobetua izango da. Zuga gainera bi bertxioen bitxoso. Bai, hemen, carbonara erara, nik egiezan beti ezautu izan nuena, duela urte asko, beti izatezan, esne gainakin egiten zana, irugiarra, eta bueno, nik ezautu baita txampiñoiak botatzen zizkiona, eta esate uste da, kipula ere botatzen zitena erregozita, holan askotan. Bueno. Baina gero, urteetara, eta ez duela asko ikasi dut, berez berzio originala hau izango zen. Hemendik ona, lau osagai, bat, bi, hiru eta lau. Bueno, eta bost, piper beltza nahi eta nahi eskoa da. Bai. Orduan, bueno, ikusiko ditu, bi berzioak, ikusiko ditu, bata eta bestearen arteko ezberdintasunak, eta erosuek etxean nahi duzuen egin. Aukeratu, erofrogatu biak. Ez da berdina geratzen. Egia, ez da, eta ni enaiz izan inoiz carbonara zalea. Ez? Ez naiz, fastu nahi dutzen zitzaidan. Carbonara, faltsua. Ez negainak initzen dana. Ni originala eta faltsua bixa gustatzen. Sasi carbonara da carbonara. Orduan zela ni bitxo gaurko errezetia. Nik tomatiak ikustatzen beti. Bueno, nola egingo dugun lehengo? Bueno, egingo dugu guantxialea hartu eta laukita moztuko du. Ondo gorrituko du sartagi batean, eta gopor batean alde batetik arrautza gorringoak naziko ditu. Parmesano gazta ondo birrinduko dugu, eta pasta egosten hasiko gara. Gazta krema bat atarako dugu, arrautza gorringoekin naziko dugu, frigitzeko erabili dugun sartaian salteatuko dugu pasta, eta horra botako diogun gazta eta arrautzan nasketa. Guantxialea fregituta gehitu eta piper beltzarekin aurkeztuko du. Eta bueno, carbonara erara esne gainarekin era pila badaude, esan dako ezberdintasunak, izango zen guantxialea, dala txerriaren Italian dagoen eolako steki bat, bueno, stekia ez da. Txerriki bat igual, hemen paparra, hemen bekaldean da ona, erabiltzen dela, eta toki askotan ezintzan ez lortu, irugiarrekin aldatu zen, eta gero, nik uste norbaitek ikusi zuela saltza zuri bat geratzen dela, segia da nasketa gorringoa gehi arrautza, gehi hemengo ura, nazita zuri aldera, esango zuen, hau esne gainak eningo dute. Nik uste horako zerbait izango zela, ziur baiet. Jakin gabe eta, bueno, hori. Orduan, nik esan dakoa, guantxialea. Pieza oso erosi dut. Gero sobratzen bakatzu apurtxo bat utzin ere begarren errestarako bai. Zebigot. Eta ikusiko zu behitu, moztuko dut, hemen dipusketa bat. Eta ontsa ikusiko zu segatxik, jendiek esaten dauen irugiarran antzerakoa badala. Bai, ze hemen azkenian, bueno, ikusiko dituzuek geruzak, koipea gehiago dauka, irugiarra baino, eta hemen ikusten duzu. Usaia ikusgarria dauka honek. Hemen utziko dut. Zelago ona. Eta sartaia, martxan jarriko dut, eta oli horik ez du botako horrezer. Tanta txiki bat agian... Hori da, guantxaliak usten dauen hori gantzakin, ez? Azkenean, hor lortzen da berua. Pasta hau carbonara erara, nik uste dut, dauzela igual, hiru esango nauen holan italiar saltxa ospetsu, bata izango zen boloñesa, bestia pestua, da hirugarrena carbonara, ez? Horrek izango zien... Nik uste hemen carbonara pestua erara baino, ezagunago izango zen, hemen. Hemen bai, ze igual albaka lortzeko ez da guain errez. Oin gaur egun bai, baina indala igual 20 urte edo. Bai, baina hemen holan Italiako ezagunetatik dira carbonara eta boloñesa, ez? Bueno, batzuk esaten daue, bigarren mundu gerran hasi zala platera jateko oitxuria. Bai. Ez da, beste batzuk esaten daue, datorrela Italiar mehatzariei esker. Hortik carbonara izenan... Ez dakit carbona izena igual, hortik etorriko da, baina oitxuria han jaten namen zabien italiar mehatzariek atxedenetan. Eta bai, hor ikatzak indako beruakin hor itxen zaben platerau. Eta gero jan atxeden aldixan. Beraz, bueno, bi teoria, zuek ez dakit zein jarraituko zuen, baina ziur jan izan dozuela noiz baitz, oin. Ez dakit originala, ez dakit sasi carbonara idatzi guzue, txoriene abildua eitb.eusera. Eta guantxialean nahi izan ezkero, bueno, internetetik eta lortzeko aukera dago, pieza osoa erosia duzu, pusketatan, eta bueno, baizue, eskatu eta gaztatu. Hori bai, gaztani parmesanoak arreo, baina hor pekorinoa ere erabiltzen dute, batzuk pekorinoa eta parmesanoaren nasketa biak erabiltzen dituzte, beste batzuk esatu dute bakarrik pekorinoa,
Azkenean da, gazta ondu bat, idia zabalakin bai, inzeike olako... Nik ekarri dut nazketa bat, hemengo gure beste bertzio egiteko, ekarri dut nazketa bat, dala ardi eta behi esnea, eta horrekin ningo dut, hemengua, ez dut ekarri italiar bat, eta orduan ningo duna, euskal bertzioa, hemengo irugiarra, hemengo gazta, esne gaina eta arrautzak. Txarra ez da geratuko. Hemen ikustot arrautza bai jarri itxuzula. Zen ikustot sasikarbonara... Ez dauka, arrautza ez diote, batzuk ez dute botatzen. Gezurretaskua bakarrik esne gaiakin da. Nik egiten dut, egiten duanen etxean, mixa egiten dut. Esan dezagun, ez da sasi, erdi sasi. Eta, bakitzu, 18 urtekin, beraz, oindala, aspaldi, lehenengo aldiz, kurria, nun erabili nauen? Nun, karbonara bati. Karbonara baten, errezda bat aurkitzu nauen, ondekan gainera, lehengunean sartu nintzen da, existitzen da, da webgune bat Javi Recetas deitzen dana, hor daua Javi deitzen da mutiloa da, horrek blog bat dauka, eta berak dauka errezda bat, kurri karbonara. Eta karbonara berdina, esne gainakin, eta kurria purtxo batekin. Orduan, hor erabili nauen, nire lehenengo aldiz, kurri espezia. Eta zemuz behatzen zan emaitza? Ez dut errepikatu. Beraz, ez dakit ona geratuko zen, nik, oroitzapena ez da txarra bez, baina ez dakit segatxik, nahixa dut originala dana. Patri, niri legunean esti ura erabili bergendun. Bai. Iritsi zaite txera. Bai. Erabiliko dugu. Bai, zer ez dut da. Ez dakit zerrengo, asmatuko du zerbait horrekin nik. Ingo ze. Dastatu dut, eta holan, edari moduan, gehiegi enau asetu. Orduan, arrezetan baten erabili. Eta zein izango zen esne gaina erabili zauen lehenengo herrialdia karbonara itxeko, errezaldera jotzen. Batzuk esango dago, igual Frantzia edo lan esne gaina asko gustatzen jakela, beste batzuk esaten dago Ameriketako estatu batuetatik datorrela. Asmakuntza hori. Batek daki. Eta zuzizara, zigor jatetxe italiar batera soi ezenean, eskatze dozu klasikoak, hau da, lehen aipatu itxugun pestua boloñesa karbonara, edo saiatzen zara holan, originala izeten edo... Zerbait ezberdina beti. Bai. Jota, eta egia da, guk hemen betikoa ezagutze ditugu, baina gero italian jatetxetan eta daude pila bat, zerbitzariei galdetu inbar diozula, ez? Zer da hau? Nola da hau, ez? Eta hau, egia da, ez da egitozeikoa, eta hemen udarea sartzen diogu, eta udarea, eta horre gustatzen ez. Gero eta arraroa, azkenean, klasikoa lehenko eta zeuruen lehenago dastatuta izango dituzula, eta errezetak aurkitzea erresagoa dala. Baina, bertokoa, eta jakina, sukaldariak italiarrak direla, eta aukeran, juten nahi zonan. Eta pizza bebe bai, bat arraro ez dut eskatuko margarita bat, hawaiana, carbonara, holako bat ez. Eskatuko dut bat, berezia. Nik gomendioak entzute ditut, eta batzuk gomendatzen dago, eske hemengo karbonara oso nada, beraz, dastatu inbioz gozu. Dastatu inbiozu. Orduan niri... Jatetxe italiar batetara jundea esan entzunez, hemengoa, espreski... Hori da, edo interneteko komentarixua da iruzkinak eta holan irakurri, da asko gomendabatzen badaue, bertako klasikoa izaten bada, boloñesia, boloñesa probatzen dut. Adibidez, Bolonian egon nintzenean, boloñesa hartu dagoen. Bai. Beraz, anragu deitzen dut ziena, eta guk boloñesa itzuli dugula. Hori, ez da, Veneziako, lehenko gunean, irakurrinan erresta bat bai, txorinera ekarri bioz, pia guztau jaten, eta saltza bat olan originala pentsau jatena, Italian oso ospetsua dena da, hemen ez dugula hainbeste ezagutzen, eta da Veneziako saltxa. Eta Veneziako saltxa itzen dago orduan, tipula erregosi karamelizatu arte, eta gero hori birrintzen daue, oiasko saldakin, gurin txigortuakin, hau da gurina urtu olan marroiska puntua lortu arte, eta antxoa batzukin. Hori dana birrindu lan saltxa krematxu bat lortu arte, eta gurina purtxo batekin bebai. Eta lortzen zen olako saltxa lodi bat, marroiska, zaukan, kristuneko itxura hona. Eta ze pasta motakin jaten dute hori? Pasta luziakin. Espageti edo taiarin batzukin bai. Eta guarnizio modu nolan zerbait darama, ero saltza da bakarrik? Gazta. Hori bakarrik. Pastia saltza da gazta. Hori da. Ekarriko. Bai, ekarriko. Ez, egia da, berzioa piloa, hor, aleportutan egoten naizenean, nik gustatzen zaizkiko lan, juten naiz, egoten dira sukaldaritzako liburuak eta biratzen, da olakoak eta aspertuta denbora inbardan.
Eta ikusi nuen baten, Martin, berazatik liburu batean uste duzala, edo David eta Martin bio batera ateratako baten, zeukatela karbonara tuneatua erosten, eta gaztarik ez zeukan. Ez? Esne gaina, irugiarra, eta gaztarik ez zeukan. Jo, ba, Eta gero ez du esaten gazta botatzeko, eta nik uste dut, ez dut imaginatzen Italia gazta o pasta plater bat gazta, eta perezia, esan nuen, eta perrezia zeukan, esne gainari eta perrezia eta botatzen zion, eta bitxi zitzen horregaitik geratu nintzen, ez bezala batez hor saltzatzen, da, atzean, eta karbonara tuneatua da. Nik hori entzun daukot badauela olako arau bat, ez idatzitako arau bat, eta arau horrek esaten dau, zuk itxenbozu pastia, bai barazkisekin, bai aragisakin, hor gazta bota zeikela. Bai itxenbozu pastia itxaskiekin, hau da, muskuilu batzukin adibidez, hortan perrexilla eta limoi birrindura. Baina bestela gaztia. Kasu hontan, irugiarra erabiltzen zuen. Arrainakin danien, ja, horregatik, pentsau jatapur bat, arrarua, baina, bueno, argi dau, Italiara joaten zarenian, gazta, bai ala bai, platerian joengo dela, da jatetxe bateraz basoiaz, eta zuk eskatzen dozu. Senza formaggio. Ia, zezaten dizute. Gazta barik. Gaizki behiratzen dizute. Segurak ulertuko daue, gazta gutxikin. Ez gazta barik. Hori da, Indiara joaten zarenian, da zuk eskatzen dozu, pikante barik mesedez. Da, eurak ulertuko zuen, pikante gutxikin, orduan pikantia bai ala bai, platerien joengo da. Ero, Argentina joaten zanean, eta eskatzen duzunean, aragia gordinik. Bai. Aragia gordinik ez da, etorriko da, ondo inda. Hori da. Beraien dako erdi, gordine, baina guretzako izango da sakrilegioa. Hori da, bakoitzak, bere puntua, bai, badauka. Bueno, gaztakin eta... Korringoak, banatu ditut, zuringo hauek, eraila ditugu, merenga bat diteko, tortilla bat olan hidrato gabe, proteinaz garbia, erabilpena, eman alzaio. Orduan, bota ez, oskailuan. Eta hemen ikusten zuen, nola ondo gorritzen nahi naizen, eta ze koipea, eta oliorik ez du bota, hemen behira zenba bota digun, gero espagetiak hemen salteatu ingo ditut, bere oliotan, baina ez dut utziko dena, kendu ingo diot, oina atara ingo ditut hemendik ja gure txerriki atarako dut, guantxialea, eta olioa pixkat kendu ingo diot, oin bertan gehiagizkoa, hor utziko dut, eta bien bitartean jungo naiz, Gazta birrintzen. Betu, nik bakitzu zela itxeoten hau karbonara etxien. Altzot, koiarakada bat horixonena, botatze hotzat gero gorringuei gaztakin nahazterakuan, eta beste denak kendu itxindutzat. Nik salteatu ingo lodie gisa da. Nik salteatu ingo ditudan ez gero hor bertan, baki guantxalean zaporea tartuko dutela, ez? Eta salteatzen duanen etxean nik espagetiak, oliba olioa baratxuriakin da, gurinetan ere gustatzen zait, guri ostalitzen ere gutzi duzuten, gurinetan salteatzen. Pasta gurinekin oso ondo doia. Atzoko krema bezala, gurina eta tartean daudenean. Hori beti ondo. Beti ondo. Bueno, ointxe gaztai buruz, gabizara berbeiten, badau, gazta bat frantzesa dela, ez italiarra, baina, bueno, urbil. Nik ezautzen gazta hori, Patri. Ni bezeta, ez dakiz zelan, ze pronunciazio dan egokisa. Bakiz, behiratu dela, Epoizez. Epoaz. Epoaz, ez dakit. Epoizez idazten da frantzesez, eta, bueno, herrialde honetan oso ospetsua dan gazta bada, da erregiendako gazta. Orduan eskatu beharko dugu guretzako. Erregiendako gazta, bueno, bai, Luis Amalauak, holan esan sotzen, ze berai asko gustatzen jakon, da, orduan esan zan moda. Erregien gazta. Hauzen, Napoleonek guda bakoitzen ondoren eroira hartzen zuena? Hartzen zitxun gainera, bi edo hiru. Osa, ezagoen lan zati txikitxo bat hartzen. Itxura hartzen mazu eta holan borobila krematxua izango zan haue bezala. Bai, itxura nik ikuset, argazkixak ikusi itxuteta da, kamen berbata da. Bai, krematxua haua, ez, agian. Bai, barrutik igual krematxua hoa, dago lan kanpotik, badauka lan pasta biguna, eta gero zabaltzen dozunean da oso krematxua hori. Extremadura aldien badau bat, torta del casar, bakitzu zein dan. Eta niri horren antza egin jat, holan barrutik oso krematxua isa likidua dana. Eta hau da, beia eta ez? Montbeliard eta Cimental behien ez nien nahasketa bat. Bai, beraz, bueno, zaporie beba... Sendua da. Bai, egizan, behirat, ni interneten zen sartu naiz. Bai. Eta, bueno, holako gauzak eta aukera badao
erosteko, gustatzen daizki probatzea, ez? Eta aurkitu dut, badago. Bai. Orduan... Eta prezio zelan dau? Eh? Prezio zelan dau, ondo? Ondo, Frantziako gazta bezala, ondo. Baina, bueno, izu, bizio gutxi euskadu. Hori da. Bat jatea da, gero bakarra bintzat, ero ondiena bintzat, eta hortako ez da oingo arazoik. Hau prest daukat, gero saltzeiteko, hasten danean ura irakiten berriro, gatza botako jo, desentean. Osondo? Hasiko da, pasta jarriko du, behiratu dut, 10 minutu behar ditu. 10 minutu, al dente, esan dezagun. Berez, Euskal Herri mailarako duela 12 minutu. 11, nik 10 utziko ditut. Gero hemen azkenean nahi eta nahi ez kozinatu ingo du pixat. Eta jongo naiz, beste egiten. Gero, gogoratu, hemen pasta egosten jarriko 5 minutu da mazkenean, hemen di burtuntzari pare bat hartuko ditut, ero bat, eta urtu ingo dugu gazta hau. Hau, gorringoekin hasiko dugu, eta hau izango da gero botako diguna pastari. Eta hau izango da karbonara originala. Eta hemen jongo naiz, bueno, bien bitartean, 3 giharra. Hori bigarren karbonara itxeko, ez? Bai, salteatuko... Karbonara, sasi karbonaria. Sasi karbonara, asikor bertzioa. Eta ingo dut, salteatu hemen, eta gero beste gopor batean, txiki batean, naziko ditut, esne gaina, 3 arrautza osorik, korringoak ez, arrautzak, eta gazta, ekarri dut olako nasketa bat ardi eta behi gazta, euskalduna, eta hori erabiliko dut. Ziurbe ondo dagoela, Gero, inkesta bat badazpada ez du egingo iguala originalak irabazten badau, eta... Ez da izenik enazikoan. Biak osuak, nik uste dut, hori bai, agian, bueno, naiz eta gazta pila dugin hori, esne gaina beti da pixkat astentxeagoa, ez? Eta gero, gogoratu, koseinatzen dauzuenean, karbonara originala behintzat, arrautza eta gazta, bueno, nahazten dituzunean, gero hori sutan, ez jarri, zu oso bizixan, zela, arrautzak ingo dagoena da, olako pasta tortilla antzerak bada hori ez dugu gura. Nahi dugu krematxu irautia orduan, bueno, epelian bai, baina zutik kanpo komeni. Bai. Ale. Bai, badao teknika ez da inok holan, inezkero holan da, dana irekitzen dala, eta... Bai. Badao modu bat ez da izelan pasta botatzeko. Ez dut ezautzen. Bai, ez, gu hortan. Eta, esan dakoa, denborak beti, pasta egostenak, irakiten hasten dan momentutik. Eta, bueno, nik uste hori txorinen behin baino gehiotan ere esan dudala. Lehen guri esaten erakuse, oliba bota bar dala, nik oli hori jazti botatzen, italiar bat izan dira. Zertako? Olioak ez dira zer egiten da. Hor badaude teoria batzuk, esaten dutela, gero hor geruza bat egiten duela gainean, ez da gizer. Bueno, nik italiar batek esan badi gainar, tipua sukalde kontrolatzen zuen. Bai. Eta arek esan bazian, ez dala botatzen, ez daukala zentzurik, hori dala gure kontua, eta esan duen, ez guk oliba olio pila, ninguruan, naparrak eta oso onak, horretik, ondu egiten dugu, eta ara ez da. Ni italiar batek esan jakiteko noiz dauen puntuan, holako espageti bat, atara bizula, da, holan, paretara bota, eta paretan itxasen bada, hori puntu ona. Ni bakizu dut ditu dela ikasleen etxeak, teilatuan zintzilik espageti pila bat euskatela. Baina, ni petzetot hori igual ez tala izango jakiteko puntuan dagoen edo ez. Ez, bai, beraien teoria holan zan, entzunda zeukaten hori eta botatzen zituzten. Eta nik, ulertzen die, hori egitea eta ikusten den zintzilik geratzen danean egosita dagoela. Baina gero jaso espageti hori horti, mesedez. Jaso. Etxasu utzi hor. Bota paretara urbila hau dauda, kentzeko erreza hau. Ez bota, probatu, hauan sartu eta ikusi. Eta biguna badao ondo da, eta gorra badao ez da ondo. Ez ibili paretetara espagetia botatzen. Gotelea ja gaur egun ez da eramaten, ez da modan, ja. Bueno, itzulileik, modak itzultzen di, Bai. Goteliana itzuliko da? Auskalo. Lehen, nik etxe batean kenduta daukate gotelea eta hau zederra jan nuen. Zenik kendu nuen. Eta uste dute honitzen muki txuriak botatzen, denbora luze batean. Nik etxea erosin hauen, eta etxean zain gotelia, gainera papera. Hori errezabak entzeko. Errezabak entzeko, baina, nore jarriko zauen. Gaina daude goteleak eta fina, gero dago bestatzun lodia, emoten dira mendia direla, eta hor badaude, mundu bat, hau da, zukalde programaten da gotelea. Nik gotelea eta karbonara artean, naixot karbonara. Bai, aukeran beti hobea. Hori da. Hau, guantxaleak gero behar duzu ez, Patri? Bai, gordeidazu apurtxo bat, ez dakite, gero, zure bisak edaztauko ditut, eta igual irugiarra eskatza dutzut, guantxalia biharrean. Pentsaukot. Irugiarra pixka badukat, nahi duzuna. Oso ondo. Da, zein da holan zure gazarik guztokoen, abokotzu italiako gaztariko lan, asko gustatzen gatzuna?
Ez, orokorrian bestela. Ze, bueno, gaztak bai, eskaintza paregabia badau Italian, baina Euskal Herrian bai. Nik beti esan dut hemen iratiko gustatzen zaidala pila bat. Bai? Frantzian esate dutela, daukatela urteko egun bakoitzeko Gazta bat? izendapen, jatorrizko izendapen bat. Eto. Egun bakoitzeko, Ez da txarto. baino gehiago omen daude. Eta Italiakoak, bai, baina ez da, igual nien aizain lehor zalean, esan parmegiano bat, eta baina girutze nire gusturako dia pixkat fuertegia. Bai? Ni Niri geroz eta fuertiagoa, hobeto pentsatzen. Ni naz pixkate gaztetan naiz nahiko idiazabala ere, eta parkatuko diate batzu, ze badakit idiazala pixkate egon behar duela, hemen pikatun behar duela eta hori, baina niri gaztea gustatzen dizitolan... Bai, suabetsuagoak. Bai, zurtan... Niri geroz eta pikantiago, geroz eta gazta fuertiagoak gixo gustatzen. Hor gorgonzola ekarri zinuna hori gozo-gozua... Gazta urdina, kabralesa... Horrek pie gustatzen. Bello, guk erosigen duen behin, horako bidai, baina lehen gustatzen zaizkio fuerte. Eta egin genuen Bretaña aldera, furgonetakin, aste pare bat egin itxunan diko porretan. Eta sartu zen den dat, ekarri zuen bat, utzi gendun kotxean, furgonetan, jonginan herriak ustera furgoneta ireki. Ambientadori. Etzeuen egoterikan, Patri. Etzeuen, ora, euliak Bi baten presioan. Daukotzu gazta, daukotzu ambientadoria, furgonetan zako. Zare, kexatuko? Enin joen gehiagi konbentzitu niri. Zer nahi duzu esatean eska? Eta zu, hori imaginatu dut hor, iparraldian ez zotzuela ingo, baina Euskal Herriko iparralden, gonzaren, asteburutan daulan, dendetan euskara zin jotzue? Danetik egintzun dut. Osa, badaude toki egia da, segun nora juten zen. Gu ibiltzen garen inguruan, bai gorri eta arrosan, daulako tokietan hor barren aldean, euskara desente entzuten da. Gero, nik uste du, hemen antzera izango dela, ez? Donibane loitzunea, ero biarritze juten bagara, hor ja, ikurriña pila bat ikusten dira, eta amantalak eta zerbiletak lauburuekin daulan saldu asko bai, baina euskara, gehiegi ez. Gazteak eta bai, badakite askok eta hori, baina, barren aldean da egia bai. Igual hausuan arabera eta holan izango da ez. Albiste bat komentatziarren hemen txorienen badau, Twitterreko erabiltzaile bat daitzen dela, abildua goikone, eta bere ekimena da euskera gaitzesten dauen dendak eta tabernak mapa baten jarri. Da orduan ingo dau Euskal Herriko mapa bat, eta bertan markauko itxu, hori, batzutan gertatzen da, oietzela denda batera edo taberna batera, euskera saiatzen zarela itxen, eta gainera, ez dut ulertzen edo, ez dut ingo euskeraz. Hori gertau izan da. Hori da, gauza gara esate esparkatu ez dute euskera ulertzen, eskatu idazu erderaz, baina, niri zorionez zeit gertatu inoiz, ni ezaututan nolakoa naizen, astokeria handiago gotako nioke, baina, segun nola esaten dizun, nik entzun dio batzuei, jende erantzun batzuk esatea, ze ostra. Zeure lana da, jente aurren egotea, eta, edukazio gutxineko behar duzu, ez? Nizurekin ados. Eta ointxein zeiken hau, da, Twitterreko erabiltzaile horri idatzi, eta esan, behitu, hau gertau jat, denda honetan. Eta berak jarriko dau dendia hori, mapa horretan. Zerrenda hortan, enun... Bai. Ontxe? Nik ez da, hori hortara ez da iritsiko nintzake zeulertzen dut, ni neuen eiz jungo, baina agian zerbait puntuala izan da, ez dakit egun txarra zeukala gero. Baina, karo, hortaz bizi da jendea. Eta negozio bati holan jartzea, holan egurra emate, holan... Ez dakit, horre kontuzibili behar da. Bere ekimena da, Euskal Herri mailan azkenean diskriminazio positibo bat edo eitxeko da, azkenean, zube bai, bidaietzeko da jakiteko nun itzen dagoen euskaraz da nunez. Hori bai. Eta oingoz berrogei taberna den da dauz Euskal Herri osoan zier, egualdien da iparraldien. Eta zerrenda hortan, bai. Getxon badau baten bat. Bai. Donostin be bai, badauz Beran, Nafarroan, Saran, Lapurdin, Maulen, badauz, ez ditugu izenak esango, azkenean zuk esan duzu molbon, azkenean, errespetau bida, ulertu bida be bai egoeria bakoitzana, baina bai. Bueno, nik, Patri, hemen, bi errezeta euskatu inberta martzan. Hemen espaetiak egosten. Indudana da, hemendik ura hartu dut, burduntzari batero, eta bota diot gaztari. Hemen, oin nahaztiko dituguna, gorringoak. Hartu, eta botako ditugu. 6 gorringoak,
nasketa honetan. Eta hau gero, jungo da, hemen. Hemen, guantxalea gorritu du, sartai hontan, espagetiak horra atarako ditut, eta gero, zuk esan dagoa, basu-basuan, saltza gehituko diot, guantxalea gainetik, eta karbonara tradizionala, esan dezagun, egin dauka dela. Bestaldetik, hemen irugiarra hortziut, bertara botako ditut gero beste sasi karbona egiteko, eta hemen hazu ditut, 3 arrautza, gehi. Gazta, gehi, esne gaina. Eta hemengo pasta hemen salteatu duanean bebai, gehituko dio nasketa hau, eta horrela izango ditugu, bi karbonara. Gehi, gero patrekin behar duena. Bai, ja, azkenean, bixen arteko desberdintxasuna, honei esne gaina botatzazu eta bestiai egosketako ura. Hori da, eta gero hemen irugiarra erabiltzen dut, eta hemen bestea guantxalea erabili dut. Hori da, izango zen ezberdintasuna. Bi bertsuak ziur onak, ez dakit gure lagun... Patrik esan dagoena, jendea normalean arrautza uni estio bataten, botatzen du esne gaina bakarrik. Hartu hemen, da hemen bertan inalda esne gaina, eta gaina batek irakurri nuen nik artikulu batean, esne gaina erabiltzen denean, nahi eta nahi ez erabili behar dela gero baita kipula, erregozita. Nik kipulana... Nik kipulana ez dut entzu, baina deitxubikotza gure lagu Otxandixoko Alessandroi, bai. Eta igual galdetu inbikotza, berak ze iritzi daukan. Horreito milanez. Berak ze iritzi daukan, ze igual. Bai. Ez dakit azarratuko da edo gurekin. Hor bestaldean italiarren bat badago, eta euskera ulertzen duena, eta gure saioak ikusten duena, esan, ze letxe egiten ari zarete. A ber, Ze sabize. Ze sabize zue bixo, mesedez. Lehen esan dugu, iparraldean da Euskal Herrixan da, badauzela merkataritza gune batzuk eta ostalaritza gune batzuk, ze? Botako zu paretara? Edo? Bai. Bello. Ez da bingo. Ez kamarieri, eta geratzen bada horre pegatuta. Ez dugu uste zuzendere. Badauz, olako aleginak eta ekimenak eta bestetik beste badau, euskeraz barra-barra, Nafarroako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak bultzatutako ekimen bat, eta bertan da, hori, merkataritzako eta ostalaritzako euskeria bultzatzeko. Orduan, bertan itxendabena da, behintzat langile batek euskeraz jakitxia, eta gero lehenengo eta azkenengo hitza behintzat, naiz eta euskeraz ez jakin, euskeraz izatea. Egunon? Egunon, eskerrik asko, agur, da horrek, azkenean nik uste... Gutxieneko batzuk. Gutxieneko batzuk, eta horrek basikoak mundu osua daki, ez? Eta beste gauza bada, ez? Juetia da, esatea, egunon, da zuk euskeraz jarraitzia, eta espadaki be, alegina bada. Bai, saiakera bat egin du, zerbait da. Eta hori egia da, gero ni leku askotan ikusten duzu, jendea etorri dela atzerritik eta ez dakit zer, ez dakit nondik, eta saiatzen direla gehiago, beste batzu baino hemen daramazkitela ez dakit zenbat urte bizitzen, eta alegin gutxi bat ez duten egiten, da hori da, gogo pixka jartze. Nik uste dut, egon ginen hitz egiten, lagun bate, jute manaiz, ez da inora bizitzea, lehenko gauzein behar duzuna, bertako hizkuntza ikasi, eta ero, kultura, eta, askotan behitu, nik nire bezeruak eta estatu batuetatik etorten diesenak, beti ez dut da zelan esaten da eskerrik asko, da zelan esaten da kaixo, da zelan esaten da hau, da zelan esaten da bestia, eta gainera saiatzen die tabernetan eta esaten, eta tabernetakoak batzutan alegin gutxi hau itxen dabe, nire bezeruek baino, kanpotik etorten da gainera ilusioa itxen dutzu, da zuk, ez dakit, ontsa ez, Leicester, Portugalera soiaz. Madeirara. Eta hain Madeira... Azte bukaeran soiaz. Biegunetan. Hartu ditu biletiak. Osbondo, da ze esango zu? Obrigado. Obrigado esango zu, ez? Da, eurak eskertzen daue, azkenien naiz eta, bazuk, azentua erdizpurde izauki. Gaizko izan dut obrigado, ala? Ez, baina, eurak, egizerzu atzerritara zarela, nik uste eskertzen dala. Eta gutxien ez hori, ez? Gero ez du dizut esaten, perfektitzen, baina eske saiatu behintzat. Saiakera gutxi bat, eta nin mendian ero joten dira, egia da, segun nun egiten duen lasterketa, saiatzen naiz hango hizkuntzan egunon esaten. Bon dia, buenos días, egunon, good morning, bonjour. Guten Morgen. Danke. Alemanian danke esaten dute. Danke. Baterak itxura goxua. Hemen. Hau zan originala. Originala, bai. Oin, zu ertainean hau, bajuan, guantxalea bertara botako diot,
Ze ona. Bota diot, guantxalea... Bai, bota jozu. Hor, beldur gabe botateko esaten dute. Eskuzabala diela. Eskuzabala, hori, eta gube eskuzabalak izango. Eta nahi ez, gero gainetik botako diot. Baina piper beltza, esaten dute batzuk, honek ez, pinportak ero ikatzaren hori ale beltzak ero emango luketela. Hori. Eta egia esan, holan, inori espadiozu esan zer daukan honek, ikusten zu, eta usteko zenun esne gainakin da inda dagoela. Bai, zolan krematxu ataratzen da ikusten duzu, Bello da, dana botako dut. Neurrian, berez, ze gaur, berez, errezeta hau bakarra inbar nuen, baina esan du, gero, ez dut eukingo nola bete eta esan du, momentu batean, esne gaina txorienen beti daukagu, eta esan du, Gurina eta esne gaia, barra da, olixua da. Eta hau izango zen, basikoak. Beste, bertzioa, ja, ezberdina, gure... Itxura hona dauka horrek, Txarrezin dago, niños. Espagetiak... Ez, baina jende asko bakitzu purista da izaten dela da. Karbonara zela injozu da, esatu oso igual behitu esne gainakin indot, edo irugiarrakin indot guantxaliakin baino, da jendeak, holan ez, muturra gatzatzu, puristak. Purista gauzkasunetan ezin ja izan ze ona, ziur dagoela. Nik uste jende asko guantxalia zer dan, ez dakila, Patri. Bueno, utzi guzu hau jasotzen pixka dana daukaula dana hankasgora, eta hoi, zerbitzatuko ditu plater batean, biak, eta dastatuko ditu. Horrela, biak ikusita, Patri, bai ikusten da, bai nabaritzen da. Bai, desberdintasuna bada, hau. Are da gorriskagoa, hau zuritxoa, ez? Bai, hori da, hemen igertzen da esne gaina, azkenean saltzea txurixa da, eta saltza hau da, laranja, ematen dago, ez daukala. Karo, bestiakin konparauta, ematen dago ez daukala saltzarik, ez? Bai, bueno, eta ia da hemen pixkatoin, zuentzako ez da denbora izan, baina hemen pixkat egon gara gauza batzu prestatzen, zero Patri bere errezetarekin dator zehituan. Orduan, pixkat lehortu zaigu, baina, bueno, gozo badao. Ba, hemen daukazue, karbonara, originala, eta, bueno, ezberdin. Ez que faltsuak konnotazio negatiboak ditu. Hori da, ezberdina. Hori da. Faltsua ez tapatez. Hori lehenko... Ni alde gantzaz izaz. Urbi hau dagoelako, Bai, ni gero, bai. Zau bero gongo da? Ba, ez hain bero. Hau ona, eta piper beltzan... Ikutua, Hor, guantxalea be bai, baduka pikante kutu bat. Ez ez dakiz ematartu egin. Espagetia badukat holan, Telebista aurrean gateko nahiko jaki ez egokia da, nik uste da. Niko neik, Zuretako hau nahi badozu? Zapore aldetik eta... Zapore aldetik pasa da. Ulertzen dut originala izatea horako, Bai. Hau, krematxu badago, baina zaporea ona dago, Bai, zuzen behar duzu, Patrik? Nik imitxut ravioli batzuk, karbonara erara. Orduan, indiotxut ravioliak bete arrautzakin eta kastakin, eta gero karbonara joango da saltza moruan, ez dakit, olako asmakuntza bat egin jot. Ondo geratzen dan edo ez, ontsa ikusiko, kontako zuzela ningoten. Hori da, bota. Lasaina pasta xaflak hartuko ditut, eta hori betekot arrautza gorringuekin eta gazta birrinduekin eindako nahasketa batekin. Horrek ravioliak itxingo ditut, eta 80 segunduz egosiko ditut. Eta gero sartagin baten urtukot gurina, guantxala frigitzen danean ravioli horrek berotuko ditut gurin eta guantxaliakin, gazta apurtxo batekin gehiago, piper beltza, da magia guzti horrekin. Orduan guantxaleai jarraituko dugu gorra ematen. Bai, guantxaleai jarraituko hau. Nebazu moztuko duzu guantxalea, Pero zerbe behar duzu esan? Mostu, bai. Venga, betu, hartuko dut hau, eta hemengo zati igual garbi... Perfecto. Honek zure esku. Aragi gehiago dauka, eta koipia... Garbi.
Hori da, nik bitartian ingot, hau betegarrixa, gure rabioliena. Orduan, eingot bai, zigorrekin dauen moruan, satitxu gorringuen eta zuringuen artean. Beraz, honetarako arrautzak izan bida hau, ona. Eta pasta freskoa erabiliko zu, ez, Patri? Bai, pasta freskoa, hori da. Bueno, ez dakit, igual, lasagne erabiltzen bozu horrek, gogor eta etorten dienak. Bai. Igual erabiltzen bozu horrek, eta egoz eitzen baitxuzu ez dakizena atarako da, baina, bueno, nik nahi dut freskoa itxia. Bera, golan jarrikot. Bai, lasaina freskoa, hola, xaflak eta saltzen dituzte baita, ez? Paketietan, ez? Hori da, hori, rabioliek itxeko, behitxu, aukera ezin hobia da. Bai, beti etxean inaldezakezu, baina horretarako... Hori ez da txorieneko errezeta motz baten sartzen. Ez, eta horretako behar duzu, arrabola, berezia, bueno, bai. Bai, horrek bestelan badauka. Bai, eta aukeran saltzen dutenez, hori da. Hobe dakitenei utzi, eta gu moldatu gurera. Hau da, kontu kontari aritzea, eta zerbait zukaldean txapusatzea. Hori da. Bitxu, ikusi nauen, lehenko irakurren nauen, ontxe Hernani isilen ekimen hori. Pasoko zazu trapotxo bat, askari birina zenez? Hori alaba kontatu zian. Ja, berak estrenatu, argazkia erakutsi zian. Bai, da berak kuenta? Bera argazkia horrekin. Bueno, Hernani isilik edo ekimen hori izan da, taberna baten ontxe, ez dakit, diskoteka isiletzat bebai deitxu leiken. Taberna. Bai, bueno, baina diskoteka isilan kontzeptua hori izeten da, ez? Musika ezin da benez, gabeko 10 aurrera jarri, itxen dauena da, horako, bezeruei eman, horako kasko batzuk edo, eta hor jartzen da musika ezberdinak. Bai, taberna hortan daukate arazoa hori sonorizazioarekin, eta orduan ez izteko, jarri zuten sistema hori, daukate juten zara, eta 10 aurre ikusten duzu jendea, bakoitza kaskoak olan musika entzutekoak, kablerik gabekoak, eta jendea hori, bueno, ez da, isiltasuna erabateko izango, ze jendeak pixka tarareatuko du, ero danak ez dira hori entzuten musika denbora guztian, nahi dut esan, egongo da jendea hitz egiten egoten dana, ez? Baina kontua da... Pentsa da, baietz, baina gauzia da horren kontzeptuan atzian dela, dauzela 3 musika kate, da orduan kaskoan kolorio aldatzen gagatzu. Hora, musika mota, 3 musika mota entzuten diela, ez? Aukera daukazura aukeratzeko. Imagina, patxanga basabitzen entzuten, gorrixa dela, rock musika berdie, eta rap musika urdina. Eta orduan bakoitzak bere koloria dauko eta bakoitzak bere ritmoan itxen daudantza. Hori da, hori, zu zaude. Bat, trikitisa entzuten, euskal musika da, eta zure aurrean daukazu beste bat, reggaetoi entzuten. Bueno, hori, dantza kombinazio bitxia. Bat horrela, eta bestio. Ipurde jola muitzen. Estingitu inberga. Baina, zuzen goaz, Zuzen, eta, bueno, egin esan, arrakazta abertzizada. Azkenean, albiste agertu zan, prentzan agertu zan, hori notizi hori, eta, bueno, edatu da, eta zagardotegi garaian, nahi eta nahi ez, egia da, basan. Bestela, bizilagunentzako, izango da oso deserosua. Argi da, baina, ez da, intzazu inbarreko borrata. Baina, hori bada, betiko Hernaniko taberna bat, jendea beti juten zanero, hor parranda kalian, eta hoin, kontu honegatik, seguruenik bezero gehiago juntira, esperientzi berri hori, ez? Bizitzera, ez? Eskenean politxe izango da, bai. Joango gara, jorganda, kontakotzu egu. Hementxe haukau, gopor batean, naztu ditxugu gorringuak, eta gure gazta. Nik 2 gazta hartu ditut, eta hau oso krematxu atara bida. Eta hori ingo duguna da, betxo, pasta xafla batekin. Holaxe. Bat hartu. Bai. Haber geratzen da, hori beste gauza da. Bete... Hori da. Eta bete, arrautza gorringoa bai ordua? Ero ez, arrautza ez, ez? Bai, arrautza gorringoakin. Orduan ingo gulako karratutxo batzuk. Bai. Gurre rabiolia itxeko. Bai. Igual bat ingot, eta gero bitartean geixo ingo itxugu. Vale, hemen. Guantxalea frigituta behar duzu? Frigituta bihot gurinean. Ontsa ingo. Vale. Erakutzeko behitu. Horrekin, nasketa horrekin, vale. Hori da. Behitu hau ingot. Hemen rabiolian. Orduan honekin ura purtsu batekin. Hemendik hartukot.
Holan. Hau da goi mailako sukaldaritza. Hau da, pasta carbonara 2.0. Hori da. Zela da. Bertzio morzea. Itxoin binbiko. Això. Bai, hau, honek 80 segundo bakarrik bidau egotia, ze pasta hau freskua da. Eta, bueno, arrautza ben, nahi dugu krematxu geratzea, bai? Ez tortilla bat bezala. Bez hau zapaldu ingo. Eta 80 minutuz, oza, 80 minutuz ez. Segunduak, aukeran segunduak goeto. Honek badauz honek forma emata dut zila rabiolia eta holako gailu batzuk. Bai, horrek aukitzen bozue. Eta hau, Patri, saltzarik aldamenean ere ez du eramango, ez? Hau izango da, bera saltza barruan eramango du. Bai, eta gero... Eta orduan doanez salteatuta, ero frigituta gurinarekin, ez? Bai, eta gurin saltza hori, Guantxalearekin. Guantxalea edo irugiarrakin. Orduan, hau bat erakutziko tolan kamara zelan itxen dugun, eta bitartian... Bai, jungoa besteak egiten, eta gero besteak egosik. Hori da, hau, 80 segundo, da 80 segundotan, geixau digutxu. Bueno, mentxe gure rabiolitxua ja ikusten da behitxu, zelako betegarrixa zelena atatzen jakon hemen. Hori da, gut dastatzeko desiatzen. Hori da. Patri, seinale bada. Tantxeko jatxuekin, bueno, hemen urtu dugu gurin apurtxo bat bakarrik, ze azkenian guantxaleak badaukako ipia. Orduan, hau jarriko zau gainean, olako saltxatxo bat izango bazan bezala, holan fin. Hau, raziokua, Da ointxen gotzau, gazta apurtxo bat birrindu gainetik. Holaxe. Eta piper beltza. Eta hemen gure rabiolia, carbonara, erara. Hau, pintxo bezala, bai, Bai, aperitifa. Hori da. Bueno, erdi ez? Bai, lehen egia da, carbonarakin, gaina, zaintzen hasi da jara, ez, Patri, bueno, zaintzen gara. Zaintzen gara beti, bai. Zaintzen gara beti. Bai, saiatzen gara beti. Oso ona, Patri, hori ona. Bai, ez da? Osue. Azkenean osagaiak berdinak, 4, 5, baina hori, presakuntza desberdina. Egun berezi bateako, bertzioa. Bai, eta bixar, geixau. Biar arte, Agur. guapos. Guapas.